Eta kaixo lagunak hemen gaude bueltan oraingo honetan Final Fantasy 14 jokoarekin, zoi erakusteko gorkoan. Eta eh, ikusten duzunez Twitterretek guztan duen argazkia jarri dut, simpleki, bale? Eh, bueno, dakizunez, komentatu nuen Twitterretik edo Square Enixek bota dit jokonen free triala, uste dut bilatzen duzue free triala ele jolastu alduzuela. Zeban nabil txarto, eskatu alduzuela, baina. Eta bidelezi daten ez eta bar, basan nuen, frogatuko dut zer egiten duten azkenengo Final Fantasy urte hauetan zehar. Bale. Eta hemen nago, darama eta txokriston bizia hartu nuen, igual eman nuen arratsalde osoan edo, eguardeko ordu iruretatik edo, arratsaldeko ordu goizeko ordu batetaraino jolasten, man nivel edo igo nituen, eta garatu nintzen ia 14. nivelera igotzeko, orduan, ez 14 ezia ia 15-era, 15ean jazten dira lanen mundu hori, armak egiten duena eta mundu guzti hori, berba kamera pixkat piratuko dut, hortxe beto. Eta hautatu dut ja, pixkat ja mekanikak eta bar, ja rapatu ditu dela, pentsatu dut, soi bizkatxo bat erakustea jokoa, eta animatzera edo, lortzen duzuen free trial hori edo, uste dut jokoaren webgunetik edo, sartzen zaite Square Enixeko webgunetik edo, eta hortik agertzen da, baiten jokoaren, ordeako rekuadrotxotxu bat, eta ankrikatoz eta horren maten dizuela aukera, ez nago oso ziur, ez nago oso ziur. Berez jokoa ordaindu behar da, bale, ez da doainizkoa, ordaintzekoa da. Ofizialki, 65 euro dira, ofizialki hitze egiten. Square Enixeri erosten badiozu, 60 eguneko zera, hori. Ez dagoela, orain ikusiko duzu ez egit iruditzen beze horretako lokuroi bat. World of Warcraft ez dakizin bat kostatzen duen, baina nik uste World of Warcraft gehiago dala. If ziren 10 edo 15 euro derrelako zeo zer hilabetero, uste dut, edo 10 euro hilabetero derrelako zeo zer, ez dut ondo gogoratzen. Egun 2 eta 5 euro, prezioz besteekin konparatuta, antzeko parezido. Nik uste, merezi dure eta nik pentsatzen ari nahiz hilabeteat edo bi hartzea. Pizkat diru, pizkat aurreztuten duzu horrekin, kontu horrekin, badeko zue jebian, 10 eurogatiko eta 10 egun eta 20 eurogatik 60 egun, bale? Orduan, hori. Izoko geratzen ari naiz. La hostia. Bale, orain eman segundutxo bat, orain jarriko dizut jokoa. A ver. Orain ikusiko duzue, hemen jarriko dut, ez dena bost. Bale, hemen ekozu eta jarriko dizut azteko opening movie hori. Eta nire aurpegia opening moviearen bitartean ez molestatzeko kendu egingo. Erratu naiz. Nire aurpegia ez molestatzeko opening moviearekin kenduko dut. Dara bizkat hasiera ikusten den lehenengo gauza, edo nik ere hasi nintzanean jolariaz egin ostean, bale? A vibrant planet blessed by the light of the crystal. Amid azure seas, encompassing the westernmost of the 3 great continents, there lies a realm embraced by gods and forged by heroes. Her name, Eorzea. The annals of Eorzean history chart the rise of a succession of great civilizations, each one enjoying an age of peace, the Astral Eras. To date, all have proven ephemeral. In the year 1572 of the 6th and most recent Astral Era, the Northern Empire of Garlemald amassed
amassed a great army at the heart of Eorzea, seeking dominion over all. Rising in desperate resistance, the forces of the Eorzean alliance met their would-be conquerors in the field. Yet, even as the battle raged, the lesser moon, Dalamud, was plucked from the heavens through imperial machination. From its core emerged the elder primal Bahamut, who unleashed his fury upon the realm. The devastation brought Eorzea to its knees and the era to its end. 5 years have come and gone. The light of life still shines upon Eorzea. Man labors tirelessly to raise himself from the calamity's ruin. The realm is forever changed, a stranger to him once more. Yet heedless of what lies ahead, he shall press on. Spurred by the promise of peace and prosperity. Amid this period of great change, an adventurer arrives in Eorzea, one whose tale is yet unwritten. May he ever walk in the light of the crystal. Bueno, hor ikusi duzue hasierako bideoa, bale? Orain jarriko naiz berriz nire aurpegitxoa. Eman segundu bat. Eta ja dira baten konprobatuko dugu zelan doan gauza. Ez dago arazorik ematen dau, Twitterretik dena ondo doa. Hori, itxain nahi baduzue Twitterretik egin dezakezue, edota, bueno, YouTubeko komentariotik, nizaiatuko dizun zean behin begiratzea. Bakizue pizkatorpen naizela horrekin. Vale, orduan emango diogu start, hasieran egin beharko duzue pertsona ja, eta bar, movida guzti hori. Baina, bueno, lasai egon. Hemen kargatuko da gure pertsonaia, hemen dekozue, atzo botan nuen irudiarekin. Gapi bat gustatzen zait daukan posea. Kabroia daukan posea. Traje horrekin. Tio. Baitu zeak aurpegitxo, que mono. Jode, es super mono. Zesan ez nuketela jango hau. Bueno, hori alde batera utzita. Kargatuko dugu partida. Ai, ama. Gaur estarri gabe amaituko dut, Zuzeneko hau, gero Hearthstoneko finalaren zuzenekoa, eta gero behar bada egiten dugu anime versus manga zuzenekoa be, gaur amaituko dut estarrik gabe. Ai, ama, barkatu. Bestera, itota bukatuko dut. Bueno, ba hemen gaude, lasai. Dog, joder. Hau dira errekomendatzen dizkizuten misioak. Bueno, orduan, hasiko gara. Teklatu eta baita nahi baduzue mandoarekin jolas daiteke, gustorako. Nik nahiagut teklatua. Zaguko eskerreko botaiarekin kamera mugitzen da, bale? Eta eskumakoarekin ez baino hiltzarto bista, osea, jokalaritik edo jokalaria edo pertsonaia aldetik, bale? Gero, zer gehiago WSD mugitzeko eta zenbakiak habilitateak aktibatzeko. Bale, ez da edo meo bezala. Gero dekogu hemen gure pertsonaia, bale? Eta inventario lau inventario ezberdin. Gusten duzen ez lau inventario ezberdin ditugu, nahiko espazioa, bada espada.
Eta gero hemen ditugu, sistema, sozial hauek dira, sozialki, egiteko lagunak eta bar, eta gero daude hauek dira emotikonoak edo, ez, norabaitean, klik egiten duzula eta pertsonaiak egiten dituenak, eta ikusten duzuenez, daudela, aspertzeko ez urrengokoa, osea, pillo, baina pillo. Honek markatzen ditu ezuen hiltxarto eserita, etzanda edo eta txokoban montauta, txokoban edo dekozun montatzeko animalien edo inaldena. Gero zer gehiago, hemen txata, hemen dago aurpegia jarrita ez duzu ikusiko txata, igual gora mugituko dut, segundutxu baten. A ber, igual goian hobeto dago. Ez duzu asko galduko txatarekin, baina ia lortzen dudan goraino eramatea, hortxe. Vale, txatarekin ez da asko galtzen, baina hobeto hor goian ez duela ezer kentzen, bale? Gero, zer gehiago, zonalde berri bateratzen garen, zorgina pirulina arratza gainean. Zonalde berri bateratzen zaretenan hemen ematen didozue eta ja gortetzen zaizue eta gero berriz eman da, hautatzen duzue, kasu honetan nik hautatu dut set home bezala, badagoela eta listo. Hala nintzen zaretenen hemen agertzen zarie. Zer gehiago, hauek dira misio printzipalak, eta gero ere daude bigarren mailako misioak. Ostia. Hemeari emonda, mapa agertzen zaizu, inguruneko mapa, bale? Eta ikusten duzunez, ibiltzen duzuenean, bale? Transparente gratzen da, ondo ikusi alizateko bekoa. Hemen gaude, gezitxo hau gugara, bale? Eta hauek dira, bigarren mailako misioak, eta hauek dira... hauek dira, Defiance bezala zegoen, Defianceko jokoan, jokolari horretan, zegoela gune batzuetan, mapan banatuta, agertzen zela kreatura bat edo guztiok hilal genuela. Bauda horrelako horren antzekoa denbora bat dago, misio antzeko bat da gune horretan, eta adibidez izan daiteke hil ez dakizen bat kreatura, ez dakizen kreatura espezifiko bat, hainbat hil. Eta gero lortzen duzunean, esperientzia eta dirua ematen dizu, hilak. Dakizuenez, Final Fantasyko dirua, hilak dila. Ordu, orain arte, misioekin txulo, que guapo. Misioekin nahiko ondo ibili naiz, esan nahi dut, nahiko ondo ibili naiz, zera, ez dut behar izan, bandik farmatxera joatea, aurrera jarretu izateko, bale? Ordu, nahingo dugu misiotxo batzuk, eskumako, egiteko, eskumako botoia da, bale? Jakin dezazuen. Men dago, esan ematen digunez, normalean ez digute emango dirua, esperientzia, eta emango digute objektu bat, edo dela, bazkenan saltuta, pi bat gil ematen duela, bale? Azken finean dirua. Eta gero, orain nik hauek ez nago hartzen, hau atxo bukatu nuen armadurago eta pizkat aguantatzen nahi dut, bale? Baina, hemen ikusten duzue mota ezberdinetako armadura daudela. Eta, hau izan da, fulupa. Bale, eta eman nahi dugula edo, entrostu ez dakiz zer den, materia oso garrantzitsu batek, bale, onartuko dugu. Eta nire gusturako hemen egiten dutena da gehiegi hitz egin. Nire gustu pertsonalako. Gustatzen zaion erakurtzea eta dena ondo enteratzea, ondo, primera, baina niretzako gehiegi hitz egiten dute pertsonaiak eta akzio gutxi. Te saludo edo agurtzen zaitut lagun honorifiko eso, honratua edo. Kapitain acting de actuar, de aktibo edo suposatzen dut horretzen dudala orain den bera kapitaina dela, bale? Atxo misio batetan kapitaini bat hilbehar izan genuen eta horren suposatzen dut bera igo dutela kapitain rango orduan kapitain bezala edo bai, hori da, justo. Kapitain bezala bete behar asko ditut I should be much obligated if you... Oso bilatuta daudea bera requeste eskaera bere pertsonal bat edo berari eskaera bat egiteko.
bere haien esfortzuetan edo itxetzen nahi du beste kapiteinari buruz hil genuena edo zegoela korruptoa zegoela eta abal poneo ber Jazpin horin gestak izerdet baina gana xaxe egin dutela bere korrespondente edo bere gauzetan bale, eta aurkitu dutela eskuditz bat tipo horren izenean eta helbide bateten. Ostia, baina tipa dela sultanaren elite soldado bat edo elite bat. Eta ez dakila zergatik nola izan zezakeen tipoarekin, tipo honekin, tipo hau ustu zela kapitean ez dugulatzen ondo izena, hori, negozioak eta bar. Vale, eta orain dakitela, kapitenia zegoela, bueno, kriminelekin eta bar lanean eta baita ere, eta pentsatzen dutera edo, hogin ere izan daitekera edo, egon daitekela. Bueno, esaten hori, eskutitxe izan daitekela evidentzia bat edo, proba bat azken finean. Eta and so I dare not tamper with itself. Berarekin edo, zozer berarekin. Ez duela, suposen dut esan nahi duela ez duela izango nolaiteko piedadea edo. Bueno, baina esaten du, baina azkenengo eguneko eventuekin edo gertarekin ezakila nori sinetzi informazio horrekin, momentuz. Eta otatu digula guri. Eta suposatzen duen, eraman behar digula eskutitza, esaten duen bezala, Mr. Momodiri, hemen gokoak, guikzat, eta kontatu gertatu dena. Dela sultanaren, ez dela bakarrik ez dakiz zerten, ez dela hori laguntzaile edo, zeo zerran laguntzailea bakarrik, osea, baina, bueno, sultan zuhorta honek ematen du nahiko, bere ondoan nahiko duela. Eta jakingo duela nola eraman gauzak aurrera. Bueno, orain ikusten duzuen ez, aurkitzen dugun, behitu hemen agertu zaigu, hau da misioaren gunea, onarte joan behar gara. Hemen ezin dugu txoko hartu, bale, behatuko dugu zatxo bat. Uldanera bada, onarte etorri behar gara, bale, hartuko du txokobo bat, eta joango gara azkenean ibiltza txapada bat da. Bale, ondean ondago txokoboen mutikoa, hementxe. Hartuko dugu jera txokobo porter, bai, uldaneraino hartuko dugu. 5 gil, eske minuto bat eta 5 gil dira, jode. Zda ezer. Eta orain, hau bakarrik doa, gero, hortik badago tokitxo batetan alokatu aldituzula. Eta dira 10 minutu, 80 gil ez el txarto, baina baitu, osea, gaina musika super epikoarekin. Zagua galdu dut, hemen. Beitu txokoboan. Korrikan. Bueno, minutu bakarra danez, guk, hemen, esku azkekin, ibilar gara, beitu bama! Esku gabe gideatzen ari naiz, esku gabe! Herri hori da Uldan. Nire pertsonaia, horaz izan ez dakit guztiek horazten diren, eta bakarrik nire pertsonaia. Hau da herrira, joanten ari garen herrira. Hola, dordoka handi bat hildute. Pobrecita. Ikusten duzunez gainera, ikusten duzunez, misioak pilo bat esperientzia ematen digute, 6.000 esperientzia, osea, pasada bat da.
Eta gero bilatu behar dut non erosi dezakedan maskota, jendea maskota erosten dituelako bere maskota propioak hemen ibiltzeko eta balolan. Bilatu behar dut non erosi daiteken. Eltzen gaude ja da, uldanera. Hemen usten gaitu sarreran. Eskarrik asko, lagun. Pero eske bost gilgatik. Gero orain bai egin dezakegula, orain pasatzen dugunen hau korrika egiteko. Gero ere teleportazioa erabil dezaket, baina eunda piku gil. Horre, sí, takata. Eta ez du nahi dirua gaztau. Momentuz. Eta orain, ingo duguna da, hau, holan jarri. Eta joan behar gara, orduntz. Venga. Eta den korrikan, eta orain maparekin ikusten nola, ikusten da bekoa. Eta gu galdi berean joan algara ibiltzen. Eta horri behar gara hona arte. Misio bi hauek ez ditut hartu nahiko... bueno, lau. Karo ez, eske nahiko... Hau amarrekoa baliteke nahiko interesante egotea. Baina, bueno, bestea, en fin. Vale, menik egoko gara. Eta hemen eskerretara. Hop, eta hemen dita. Otxo, beto. Kamara ez dakizeratik beti kontlapikatu batetan, aldatzen zunean zonaldez eta bar kontlapikatu batetan hasi egiten da. Piskat, nire gustorako, deserosa. Bueno, rabote! Duela asko, zara ikusten edo. Bueno, eta dadanen kontatu didala egon zarela oso kipin, ez dut okupatuta dugu guratzen dut ezen nahi duela. A ver. Bueno, eta esaten da, bera dagoela eskertuta guztiarekin, egin dugun guztiarekin, herriaren jendeagatik. Ostia, bale, esaten, ez dakit no zer esaten duen, baina, bueno, azken finean esan nahi duena, bueno, jendea edo, ja, pizkat, herriaren historia edo bilakatu garela. Bueno, eta esaten digu, behiratzen digula, eso zer esateko dugu zula. Eta ematen diogu eskutitza. Eta ja zer gertatzen den. Batzutan iztietan dute beste batzutan ez. Bara ematen ez eskutitza. Eta esan den, hau dela. Esaten du, Flap uste duela, hau gine egon dela Balduinekin negozio txarrak egiten. Eta esaten du, eskutitza hori esan enteka zeo zerren zera. Eta esaten dugu, Flapa ez dela larritu behar hau ingatik, zenen eta, bueno, bera dela ezagutu duen Sultansgurren zera, jarraitzele sutsua bezala edo, ez? Hor, dela oso fiel, zaitatzen euskaraz fiel dela Sultansgurnari. Ez duela azten zer esaten duen eskutitzatzen duena, baina ez duela uste, ezta? Eta zen dugu, ez da izan Owen... Eta esaten dut kola sentsazio txar bat horri guztiari buruz. Eta esaten dugu, entzun, labote. Eta esaten dugu, uste duela zerri buruz doan guztia. Behar dudanik, esguer ez da jantzi edo, eta izlik egotea. A ver, entzun, Uste duela zeri buruz duen eta ez dut oso ondo lertu amaiera. Ez dut egiten du lanari buruz eta bar, ez dut oso ondo lertu amaiera, baina bueno.
Ematen du neskatonek badakira pizka bat nondik norakoa doan movida guztia. Zer gaitezke? A ber... Nola? Zer egin nahi dut? No zera tipa hori hor. Bueno, bale, no. Bale. Orduan, orain, onagoaz eta zer kontatzen digun. Can I call on your discretion? Zoute, itzo, listen, bale. Gure diskrezioan, sinesten gaitora, ez zenbaten digu, ematen dugu agresio bat, ondo. Bueno, zera. Klinge, anillo bat hau lasai, anillo bat ematen digu. Zer gertatzen den. Deutsche World believes Ulla to be sultanate. Kanpotik esaten du edo, kanpotik edo ematen duela, edo sinesten duela, believe. I believe I can fly. Ullan sultanetena dena, baina sultano namo gatik eraman da. Osea, hau dagoela sultanate dagoela errega bezala edo sultan bezala, baina beste dagoela atzetik. Ba, bueno, zer egin berdone eta bar esaten ulnamo truth is egia dela pentsatzea. Eta dela sei es a ver hold the most sway ez dakit zer den, baina bueno, desendik dela herria edo herritarren seietatik bat wealthiest ez dakit zer den. Wealth ez dut entzun inoiz. Eta esaten du behar bada horregatik sultana duela herriaren laguntza. Pitu zerako postureko nahi, como en plan, ¿qué pasa, tío? Vale, barkatu. Ez duen jarri nahi zago ahí, en plan de, ¿qué pasa, tío? Encima está mono. Busimate, slungle to keep even that... Slungle, entzuna dauk edo ez dut gogoratzen zeren. Baina, bueno, zaiatuko dela edo zaiatu nahi duela... Ematen du badagoela... Zera, gerteraren bat edo dela de dominio publiko esaten dena gaztelaraz. Bale, osea, familia errealaren dinastiko eskutua lapurtua izan da. Eta esaten du... Karo, bale, badaki zer gertatzen den. Neskatua pentsatzen du Owen izan dela eskutua lapurtu duelako zera. Aldatu dutelako nintxe bertan guardia edo pasadon gauan esaten du edo. Eta gero esaten du, klaro, eskutitxari izan dira idatzita made of da desegin ulertzen dut. Made da egin, orduan made of ulertzen dut dela desegin. Orduan ulertzen dut korona desegin duten bastardoen gatik idatxia izan dela eskutitxori. Bueno, ikusten duzuenez, pixkat testurak eta bar, ez dago topera ziurazki asko zer hobeto izango dela. Holan eta gutxo labera medion edo inguru, opzio grafikoak, eta bueno, ikusten duzunez bez grafikoki ez da
polita da, visualki zaudenean hortik biltzen eta bar, visualki oso polita da, baina ikusten duzuen ez pizkat hemen hurbilagotik ez da beste mundu zer hori bai, aurpegiak eta bal nahiko zaindutak daudela. Bueno, en fin, jarratuko dugu historiarekin. Ba, eta zaten du, izan daitekela koinzidentzia bat, ba hori, zautzen duten muntik gizonarekin egon dela fraternizatzen edo, ba, tiebez, guztiebez, suposatzen dira lapurrak edo horrelako zer. Suposatzen dute, ez dute oso edo pirata, lapurrak edo horrelako zer izango dela. Dekada justo eskutitz bat oguinentzako, ira nahi tekela bizka un poquito sospechoso. Self-robote. Osa, zer ematen digula, norbaintentzako. Bueno, eta kontatzea, momodik bidaltzen digula. Hartu egiten dugu. Eta nahi zaten dugu. Eta zaten dugu, pentsatzen duela, pentsatzen badu, ematen duen bezala dela, laguntza beharko duela edo. Eta, I want you to learn him. It to him, osea, nedo lagu beraren gana joatea. Herriaren, bueno, futura horretan egon daitekelako dana. Vale. A ver. Eta itxen, behiratuko dugu, ez dakit, hemen ez dakit grafikoak gauze daitezken. A ver. Belarrena behiten duen, belarriak ipi bat gustatzen zait. Uxen makros, ostia. Ez dago hemendik ez eguen... Hemendik igual, Super Final Fantasy 7 izan den hori. Vale, Duty. Honor Country. Vale, ikusten duzenez, grafikoki ez da... Jo, horbiletik ez da oso ezer, beste munduko ezer, baina, jode... Ai, como me encanta eso. Baina gero, jode, prospektiba ikusten duzu eta... Jode, super ondo eginda dago, berez. Osa, behitu, atea, urbiltzen bazara, horbiletik ez da ezer, beste munduko ezer, baina holan ikusita... Jode, super polita da. Eta, barkatuko dira zuen, segundu utzu baten, biratuko dudalako... Ia... Zeo zer komentatzen duzuen, zeo zer esaten duzuen, emisión principal, estamos... Vale, igual frame batzuk jauzi dira, lau frame jauzi dira, baina orokorrean ondo doa, Egon daiteke lag pizkatzu bat, vale, zebez. Nendik inora, hiru notifikazio, bueno. Bai, a ver, es que... Gode... Dekizunez gero iruretan dugu gestuneko finala. Eta orduan... En fin, hor gabiz... Gora, bera. Una de las actividades de este año... Festival... manga de hecho. Hostia! Hortik utziko dut. Bueno, gero ikusi dezaket lasaitasunez, baina, bueno. Gero beratuko dut hau, getxoko mangarena. Dakizuenez, zazpian, ez madriltzartu zazpian da. Getxoko manga. Todos correcto. Vale. Orduan jarraituko dugu. Amenizatuko dugu. Eta hau gora. Vale, orduan joan behar gara. Tipo renbilla. Eta joan behar gara hemendik eta gero handago, vale. Hemendik pizkat eskaltzeko, altik ateratzen gara. Tiratuko dugu hau. Orantze eta hemen eskerretara.
Ongi, ongi, ongi. Dena ongi doa. Jup. Tik, jendearekin ez estanpatzeko. Hemendik joan behar gara. Bilduko dut hau, ez du dala ondo ikusten. Gitzatzen gara, ez da? Eta, ala, bestaldera. Hemendik uste dut dala. Non gaude? Galdua nago. Hemendik egon beharko litzateke tipua. Ahí va, tío. Gustin ez. Ah, bale, beste kale batetan dala. Pizkat galduta nago oraintxe bertan. Ah, bale, merkatarien kaletik joan behar gara. Bale, orain bai, orduan bestaldera. Bale. Ya está. Gozun zuen zere, egun eta gauko zikloak daude. Oso polita egia esan da. Oso polita. Ikusten duzuen ez, orokorra gero hurritzen zara eta, bueno, grafikoki ez da beste munduko ezer. Baina, orokorrean ikusten duzu eta esan dut, ostia, polita, eszenatokia politak dira. Politak direlako, osea, así de simple. Eszenatokia politak dira, berez. Oso ondo daude eginek. Yup. The Step of the Fall. Ulda. Usten, sonarri batera zatzen zarenean, kontrapikatu hori pilo bat molestatzen da, neurri gutxienez. Vale. Eta higo bergar eskerera gora. Gora. Bera. Gali. Gure jaia azita. Giro. Ongi. Eskalera gora. Train hemendik. Eta. Ona, eskalera gora. Korrika! Peitu nola mugitzen duen ipurdia bustanarekin. Oh! Por Dios. Txoratzen nau ipurdi hori. Hemendik bertan. Eta horra joan behar gara orduan orain. Holan. Orain, ona. Eta gero. Estambutzen garela. Hemendik. Bai, eta hemendik bera goaz. Ez dira ez dira aurrekoak. Aurrerago daudenak. Igotzen dutela be. Justo urrengokoak. Mesur, gente! Mendikona. Bai. Toren guztia aurrera. Beit, eura adibidez ez dago beste munduko ezer. Polita dau. Ondo dago eginda, ez dago txartu, ez? Polito. Hemen merkatari bat dago, benetan. Joder, zelako niela. Barendu gara eta mesua dago. Opa, ez da hemen. Mesua da hor. Suntansborn Elite. Osea, The Heart of the Sword, espataren bihotza
gezurra egiten du, edo gezurra esaten du, edo state your business, gelditu zure business, zure lana. Barkatu, pardon, frantzesez, xa raro, frantzesa esatea. Esan duzu Lost Irland, galduta dagoen Irland, proceed, osea, horregatik. Vale. Sartuko gara. Ara zer gertatzen den. Ze hostia. Beldurra ematen nau. Well met adventure, vale. Well met, osea, ezagutu. Ondo ezaguna adventure. Adventure, da,kezunez, adventuraria, edo. Ze business, ze negozioak ekartzen dizuna. Eskutitz bat. Ikusiko dugu. Mango diogu eskutitza. Eta zer esaten digun eskutitz honi buruz. Emakumea da. Ostia. Irakurri duzu? Ez. Zerako. Zerako arropa ezberdintasuna. Que fuerte. Ikusten dut, baina... Baina daukazu, inclin, suposatzen dut zen edo, nolabaiteko dudak edo... kontenidori buruz edo, uste dut. Vale, Mr. Mogodia saldu digulaz... Crown da... Jode... Erreala, familia reala ez, errearen edo... Garrantzitsua edo, errea edo erreina. Ez dut orain ondo gogoratzen. Eta... Crown? Korona, igual koroa. Igual koroaren garrantzia eta galtzen badu... Sultana galtzen badu zer esan dezakeen edo. Theft ez dakit zer den. Mira, social sames, theft sames. Osa, berari edo erroba botatzen zita darrako zozen. Erroba beraren adera, bai, ikusten dugu. Griu lax. Inmedutiz, osa, oso lasei egon dela bere bete beharretan edo. Eta justo hor momentu batetan, lia da padre. Zaten du ez dela momentu ona edo, kontatzeko, joder, baitu arropa ezberdintasuna, tío. Es que no me jodas. Yo de casi en cueros, literalmente. Plan, mírame el paquete y la otra iba como el cachorro con el copón. En fin. Bueno, tefteko ordua izan denetik edo, bilatu intugu frantikali jode, zetatzen itza orain. Nola zen? Mi puntan daukat. Ulertzen dut dela koncienzudamente gazteren ez horrelako zozer. Gutxi hola bera. Ba hori, proba edozen proben bila edo. Proben bila. Koroaren bila edo. Kroun suposatzen du koroarai zaiten nola. Baina ez dut zer aurkitu. Tief, bale, lapurra, egia da, lapurra. Jokoa bezala. Astutan edukan, egia da, bai, tief, orain jauzi naiz. Osea, baina lapurraren identitate edo, eta bere motiboak, oraindik misterio bat direla. Nik heldu naizenera arte. Eta dekotela eskutitz hori ero, mandigun eskutitza. Kriminalaren estatua edo. A ver, init, de criminal estate.
ez dut oso ondo ulertzen, baina ez zer esaten du criminal state, osea, kriminalaren estatua edo, eta ez zer esaten du koroa edo Grace Crown honen presari buruz horreleko zer. Itzultzeagatik nola baitean eskatzen dutela nola baiteko nola esaten da nola sekuestratzen duzunean eta eskatzen duzu dinean diru bat itzultzeko. Zaitu hain ateratzen hitza, justo. Eta esaten du neskonek esaten du dokan aukera bakarra dela, bari, onartzea demanda hori. Bestela, steak ez dakiz erren, to do otherwise, igual gehiagi egiteko dorleko zer. Bueno, eta hori, koroa edo representatzen duela neskatoaren edo sultanaren, bali, breathe da Birthright ez dut oso ondo nintzen zer da, breathe, ez dakit berrela den hori arnaztearena edo. Eta, claro, beradera, vale, legazi da, legado. Nola baitan, koro hori representatzen duela, ba, legadu hori edo. Eta izan behar dela, errekuperatu izan behar dela. Eta esaten duen eskota, bai, joango dela ona eta ordainduko duela. Vale, eta esaten du ez duela bakarrik, osea, ez dela hain txartu edo noitik hain jota bakarrik joateko eta esaten diguela guk joan nahi dugun berarekin. Eta, bueno, esaten duela, mamodiatzen diola gu buruz. Eta, bueno, eta sultanaren izanean eskatzen digula laguntza, vale. Vale. Mira, que mono, es que me lo comía. Vale. Eta orain, enora joan behar gara. Mapa. Central Zalan. Ona. Hori dago... urruntxo, Black Blues Station. Ja txoko batzukin joan algara arte. Vale. Horretuko dut ondo doan dena. A ver. Bai, ez dira berriz jauzi dropak, beraz frameak ondo. Ondo ez duzu zer komentatzen, gogoratu komentatu dezakezuela nahi duzu guztia. Guztia. Venga, guazen ba. Exit. Yes. Baina trenak eta barten bidak eta bar, baina ezin hartu, bale. Joango gara txokoben bila, eta ea gutxen ez arte txokobekin joan algaren. Denik eta ingitzi behar gara hemendik. Izteko bidea, bilatu behar dugu. Aka, hori da justo beste eskailerak, bale, egia da. Bueno, mengo jendik usten duzunez, bustak eta bat agertzen dira. Mendik. Ui! Joan behar gara txokoben bila. Edo, saituko gara gutxenez ingurura eramaten ningun txoko batekin. Eta 5 gil ordaintza edo, pues ez egite inondik inora txarteru ditzen total, eta kentzen diguna matxakada horri biltzen, nahiko txo da. Ez eta medik den, baina, bueno, zaituko gara.
Ja, ingurunera eramaten gaituen bestela, biltzen joan behar. Amaikak eta zortzia da, elamaguia da iaia ordutxo bat. Jolazean. Uneko gu txokobak. Ongi. Txokoboki. Txokobo porter. Behitu, behin indezekula renta txokobo. Larogei gil, 10 minutu. Behitu, bajongo gara txokobarekin. Horrein ikusiko duzu nolakoa den gidatzearen movida txokoba. Zubrepikoa da, hori bai. Eta larogei gil ezait, jora bera, horteko danekin aurreztuta. Eta joan behar gara... Horra, edna, de klutx. Hemendik bidetxo jarraitu jaian arte eta gero hemendik, bale. Hemen ikusten duzu, 10 minutu hor jartzen digu. Ui! Hor ikusten duzu nola guazen txokoarekin, musika de fondo, super ondo, super polita. Oso ondo eramaten da, egia esan da, oso suabe doa, oso suabe. Naiko ondo ina dago, iaia pertsonaia-arekin joango bazina bezala. Eta lan ere pixka bat eszenarioak edo ikusten dituzu, Ez dela beste MMO ez dokan ezer. Baina, bueno, eszenarioak oso politak dira, edo nik gustokoak ditut, egia esan da. Lago bat ere txarto, ina, nahiz eta hori, lehen komentatu dena, igual grafiko bat topera jarrita, igual hobeto ikusten da, baina, bueno, joe, nahiko ondo ikusten da, egia esan da, nahiko ondo. Beitu, eske minutu batetan egin du errekorrido, osea, flipa, txabal. Orain pasatu eta eskumatara, bidea, hortik gurutzatuko dugu zubitxo hau eta aurrera. Pilo bat denbora horrezten duzu txokobo batekin ibiltzen, joaten, osea, pasada gutxa da. Ui! Erasotzen digute, paso, gurera. Vale, jausten bazara badago mina, jauziera mina badau. Hostia! Galdu naiz. Eta ditu hor ondoan gaudela, hortik. Hostia! Txoiek eragotzen digute, osea, etortzen dugu gana. Eta uste eman behar dugu. Hostia. Bueno, txokoba momentu zadekogu, beraz. Bidetik joango gara. Epa, ez bidontetik ez. Horretatik baizik. Pizkat lur bidea da eta... A ver, eta... Hemendik-io. Bale. Badaude baita ere neutralak diren izakeak ikusten duzuenez, osea, ez dira guztiak hor super erasotzaileak. Hemendik. Eta inguru honetatik dago, ez dut osun ikusten nun. Behar bat hor goian da, hemendik. Haitu, hor beha, bitu topatu dugu. Destination. Noletu esekutu command well mounted, vale. Osea, jitsi behar gara, bueno. Txene soneño lugara, ez dago txarto, jode. Txiko gara
Jaisten bazarete eta lokatua bada galtzen duzu, beste denbora guztia. Waiting. Waiting o sir. Vale, tutik alz. Zer, hemen murrukatxo bat izango dugu ematen duenez. Ze ondo, ze polita. Talan ikusten duzu eta burruka sistema pizkatxo bat. Ez dela beste munduko zer. Hiru. Show me the crown. Vale, osea, erakustea. Ai. Vale, esaten du, esango duela behin erakutsita, osea, behin dirua eman da. Vale, logiko, esaten dira, nola, zer ustuzu, gai oste guma putak gaura? Lehenengo erakutsi eta gero ja negozio egiten dugu. Esaten du, klaro. Esaten dio, ematen duena, zoro dagoena zuzalera, zen genuela bakarrik eterko zara neskatzoa edo guin. Eta ematen duena zaudela bakarrik, klaro, logikamente. Karo, esaten du ez, nola zerako zurtasun daukat egon daitezkela aurkeroak ingurunean. Prest. Karo, eta esaten du guztu, konfiantza edo ez dutela egin eta bali, tratua ja ez dagoela. Renketa duela esaten du. Hor botatzen dio dirutsoa. Boi, ez da neska, mutila da. Bera, success, osea, bera egin duela edo ondo egin duela. Hainbat lapur zuten egin. Osea, arma bat egin nahi dutela. What? Azkenean burrokatu dugula haiekin, bale. Joder! Tipo gehiago? Osa, espera ez da zuzenean erasora botako? Sí, hombre. Ez dugu ies egingo. Ea nola gartzen den hortik. Hombre! ¡Hombre! Han llegado los refuerzos. Hala. Hiltza gaintzen du. Bueno. Fight! Este naiteken bezala, Lagunduko digu neri. Caña moten. Venga, zaitez kabroi.
Zenez bali, klik asko, movida asko eta gauza asko gertatzen aldi berean. Hau daiek besteak burrukatzen da zaitasunez. Bat hil dute uste dut. Venga. Eta hau da burruka basikoki, edozein MMO bezala. Ahí dándole a la tecla como un loco. Zaten direna gure lagunak dira, teorian. Pero, ¿qué hace, puto loco? Hostia. Estos gilipollas ematen ari dituzte. Brutalitate hau ja, eta gero hau. Eta orain hau. Venga. Portio bat erabili edo nire usteak dira. Afuera. Eta magoak. Ditugu. No, hostia, que paliza. El Foxito ya cagando hostias. Afuera. Dultzen baditugu. Dugu pozio bat, ja, baina, ja. Baina, ez dugu hil. Egin dugu magoa, tío. Ba, listo. Epa. Ez erala. Bai, eta dekogu habilitaren artean zendatzen gara pizkatxo bat hortik. Papasan! Hauek bila ere laguntzen papasan hori. Egurre! Egurre! Jesa jo la bizitza asko falta. Lakoetan lehenengo beto da bori, sekitzoi harin nintza eta gero lautzen dizute. Bai, horrekin zendatzen gara. Bai, hau ja balago ja jazita. Listo. Handiko dugu orain arkeruekin. Bai. Afuera. Eta afuera eta nahi abakatuko dugu bestela. Joder. Txau inbokatu dau, benetan. Bai. Koituko dugu. Ahí ondo. Listo. Listo. Akatuak. Zergatik, Mr. Papasan, zergatik, nola? Generala esan zuen, ikusi zintuela joaten baultetatik.
pentsatzen zuela edo suspetsatzen zuela zoze zegoen hor arraro eta bidali zigun izatea begi bat zure gainean. General. Vale, aietako gehiago iparraldean. Bale, esaten dut, aietako telakron korona, beraz, hau bakarrik delayaz atxatzen digula. Ezer esaten digun. Bale, itxengo dugu berriz herrian. Eta joaten dira, hasi zen mejan aquí tirao. Hostia! Osea, indar honen jatorria dator argita garbi. Vale, irabazi zenion golenari. Ez que, egon zen beste misio batetan, lagun genion tipo bateri, eta norbait edo tipo honek golen bat inbokatu zuen, eta guk irabazi genion. Horregatik dio golenarena. Baina esaten du, gaurko egunen ez tengo oso ondo. Jodo! What the fuck? Mournful Voice, osea, Mournful ez dakizel, baina, bueno, kreazioaren ahotsa. Eta bidali diola abismoaren kreatura bat. Bueno, eta bere horren da, bueno, Mournful Voice, osea, Mournful ez dakizel, baina, bueno, kreazioaren ahotsa. Bale, ikusten da, berriz, barkatu, arazo tekniko txikitxo bat, ez dakiz zergatik noiz baiten, noizean behin blokatzen zaitor nagaioa zuzenekoak egiterakoan, bakarrik zuzenekoak egiterakoan ez dut ulertzen oraindik zergatia. Ez du temperatura moiden dela, edo prozesadorea, barkatu Sergio egunon, edo prozesadorea baliteke zerra izatea eta 3 urte ditu ja da prozesadorea eta igual batzutan blokeatu egiten da. Ez dakit oso ondo zergatia, ez dakit oso ondo... Inolako arazorik gabe. Eta orain blokeatu egiten da. Ez dut ulertzen benetan. Edo igual ja txarter grafiko gabe sarkituta dago eta bizkatu gustatzen zaio. Ez dakit. Ez dakit oso ondo... Jo, ez que ere 60 FPS-etan dauka, jaitxuko dut. Jaitxuko dut 30-etara, igual hori be laguntzen nau. Pizka bat azkeago joatea... Nabarituko dugu, ziur. Ziur nagoen nalituko dugula. Vale, a ver, kargatu. Ia, ez dakit nola afektatuko dion hau pertsonaiari, Espero dut errepikatu behar ez izatea misioak. Espero dut. Agarra nivela, gladiator. Espero dut errepikatu behar ez izatea misioak. Gutxienez, ezkeneko misioaren aurrean kargatzea edo. Ez dakit nola afektatu duen hau. Itxoin kargatzen nago, oraindik ez duzu ikusten, baina kargatzen nago. Ez dakit nola afektatuko dion. Inondik inora. Top. Ontzen zait uldaneko irudia. Animo.
dakit nola afektatuko dion. Errepikatu behar dugu atal hau. Vale. Errepikatu behar dugu bakarrik azkenengo zatia. Justo misioa hasi baino lehen. Dago, minimizatuko dut. Vale, eta teoria, epa. Close. Kauen. Minimizatu, koitadu alakoa. Batzutan kostatzen zaio. Ez doa ondo, minimizatzearen movida ez doa ondo. Kostatzen zaio batzutan pilo bat minimizatzea. Vale, orduan teorian ja barrez badago ondo. Vale, hau desaktibatuko dut. Vale. Zakit oso ondo zergatik, suposatzen dut prozesadoren kaka dala, baina... Kauen. Prozesador, ez que gainera prozesador ondo mantentzen da temperatura, txartel grafikoa da uste dut, ez dakit. Uste dut txartel grafiko honek ja nahiko pizka bat ikututa dagoela. Baina, bueno, berriz errepikatu behar dugu hemengo burruka, baina ez da gauza asko, gutxienez. Eta gutxienez hemen gorde digu, eta ez, 2 misio atxerago. Bueno, orain saltatu dezakegu movida guztia. Guztia ja ikusi dugulako. Hasiko gara hauei laguntzen. Holan, gero honetarako soldadu gehiago daude. Zut, etxi dela zaigo dela volumena. Burrukan da pasea bat volumena, benetan. Pensa y tal, eskat bat hemen burrukan. Eskat komplikatua da. Vale, bat gutxiago. Lagunduko dugu oneri, eskatuari. Gero Arria ditugu hobeto. Harinago ditugu bestea. Vale, ongi. Orain. ¿Pero qué hace? ¿Qué hace? Magoak alkatuko ditugu. Apai, egurre. Zituren magiak alde batera handa. Hemen arkeruaren bila. Katuko dugu arkerua. Toma. Beren joango gara euskaren bila, ritu. Maja. Majo, ya está quito ondo zer den. Orain, lagunduko diogu oneri. Oner. Hostia, egin dio ageria desentea, Venga, taska. Dugu kentzen bizitza asko, baina, bueno. Burrugak gutxien ez pizka bat ekilibratuak egiten dute eta hori oso ondo egiten dute. Gutxien ez ekilibratuak dira. Hau. Zenez burrukak bori, eskat ekilibratuak dira. Badago la ia. Pero hau akatzen baten du. Bera niri.
Opa dagoela ia. Hauzi, kaburro jalakoa. Bueno, esperientzia gehiago gutxen, Ez dut uste, Listo, eta orain, oneri. Kainen motera. Venga, cizaña. Apai, orain bai. Ondo. Garen guzti hau pasa dezakegu. Joaten dira. Eta tortzen da bestea. Besteko itadua. Nabaritzen dago eta 10 FPS-etara blokeatu dugula orain, Zegoela 60an. Hostia! ¿Qué dices tú, puto loco? Molt bé. Ez da be, oso indartsu. Ikusten duzuenez, ez un 1 contra 1, un bat versus bat, eta ez digu, nahiko berdinduta dago. Egiten digu, pozoiatzeko hauek eta bar, baina, bueno, nahiko berdinduta daude burrukak. Ikusten duzuenez, nahi dut esan, gutxo gora bera, jokoa ekilibratuta dagoela. Irabazteko ez dugula hor beharrez fermatu behar joko aurrera eramateko, misioak eta bar. Berez egin dezakegula ondo, misioekin eginez eta bar, berez soberan dekogula. Ole. Guk aldugula, tiponen kontra. Bai. Irabazteko kontan gaude, behar bada pozio bat erabili beharko dut. Edeko dugu poziotxo bat, bada espada. Irabazteko kontan gaude, oraintxe bertan. Zenena bost eta bost dela normalteko defentsa habilitatea eta pozioekin batizka bat. Nor dago erasotzen, tio? What? Laguntzen dago. Ostia, hau da... Tipo hau da... Ostia, tipo hau da... Gero asaltzen dizut, lasaitasunen. Ostia. Hau da, zeldeleko bidean ikusten zaio, baina gero gurutzatzen dugu hainbatetan. Hostia, LOL. Wow. Duty complete. Wow. Nor luze egun laguntzera. Moi eta gata dugu gara, askoz gehiago. Mortaz. Mortalak irazi diotela. Hau da... Atxerago guratzen dituguan betetan eta dabil energi mota baten dabil katxarrorekin, eskuan daraman katxarrorekin, energi mota bat ikus dezake, eta dabil, eta justo momentu horretan gu gaude erditik. Paragons, esaten du. Hau da disturbioen errevelazioa edo. Sospetxatzen genuen kausa erditik zegoela, baina... Ez hori zera haien benetako izena edo. Txof. Alda bil begira.
baina ezin gara egon ziurtatuta egon, bera dela disturbioen erruduna momentura arte. Orain sultanatea behar duena da enemigo gehiago. Sunlace, guk. Ea, bide hori edo zerkatu dugun lehenago edo. Itxaron behar dugu edo. Ez dituzut etxengo nire homeland, nire datorren tokietik edo. Bale, zuzara one of the beastef, paridun bat. You know. Badakizu. Diz marka hauek. Hirugarren denbola aurkitu dudala. Bale, hirugarren aldia topatu zaitu dudala horrelako tokietan edo, esan nahi du gutxi gara bera. Ez badakit hobeto. Ni nereaz lodeston. Bueno, ala nola, anyway. Hasi konen zuri jarraitzen ingurutik. Nor dakizerako konspirazioa estrena egon dara zaren feitu nago etxe zaion. Ay, Dios, como me encanta mi personaje. I just. Egongo naizela momentu guztia behiratzen. Vale. Aguratxeteko jodera. Bueno, azkenean nena atera eta bla. Bueno, eta nota horrela, joan behar dut. Urrengora arte, dute. Hala, agur. Botak berdinak dira. Ay, mira, que mono soy. Kenduko digu maskara, ezta? Beste kristal bat. Beste misio batetan horrelako kristal bat topatzen dugu. Baina urdina, morea da. Apurtu da kristala. Pero que mono soy, por Dios. Sordu dekogu. Margitzi. Vale. Listo. Horen joan behar gara. Misioa entregatzera. Nora joan behar gara misioa entregatzera. A ver. Vale. Uldanera joan behar gara. Vale. Orduan mendik ona eta mendik txokubo bat hartuko dugu. Joder, eske nabal txokuboaren arintasuna noritzen da pio eta eskertzen da. Joder, minutu bat bakarrik. Galetxe. Apai. Tipi-tapa, korrika. Tipi-tapa, korrika. Bueno, lan pizkat ikusuzue jokoa, misioak nolakoak dire. Habilitate batzuk. Hau gladiadorea da. Vale, torian gladiadorea gara. Que chulo, tío. Chocobo. Uldanera, joder. Amaos Gil. Beziren bost. Bardin dago. Minutu bat da. Minutu bat dela ibiltzen merezi duela, joe. Chocobo.
Nola jakingo dute txokobuak nola joan behar diren. Porque hemen ez dago inor gidatze, oza, bai, neu, baina... Principios... Tengo un servicio taxi, o sea... En fin... Polita da jokoa, benetan. Nik gustoko daukat. Gustoko daukat, hau. Tatzen ez pillo. Egia esan da. Ja, nio, txoete, neko ziurra izango da azkenean. Hilabete bat edo hilabete parel batetaz eskrizioa hartzea eta jolastea pizkatzu bat eta gero bertan bera ustea. Neko polita, ezberdina, bitxia. Gutxienez, azkenengo garaiko Final Fantasiekin konparatu eta pizka bat horreagoa dela esan daiteke. Que azkenengo Final Fantasiak finean ziren Final Fantasiak. Ziren, edo zer Final Fantasia bat bezala, gutxienez pizka bat itxura gehiago edo dauka, musika, behar bada ere laguntzen du. Ez dakit. Final Fantasy zazpi eta sortxera gehiago gogorratzen da besteak baino. Por cierto, atxo topatu nun bilatzen, atxo doroin egun topatu nun Final Fantasy sortxiko kaja, play batekoa, originala, eta hor daukat britrinan jarrita. Ondo ikusteko. Araben eskerretara. Opa. Eskerretara eta gero eskumatara. Vale. Eskumatara. Eta berriz eskumatara eta gora. Eta gora goaz. Eskerretara. Eskerretara berriz. Eskuma eskerra. Eskumatara. Orain eskerretara. Eta orain. Mendik ez. Epa. Mendik. Ja, ez dago galtzeko horik. Ona. Bueno, gaude hemen. Gaude, hemen txe gaude. Epa. Hemen. Honekin lehenik eta bain itxegon behar dugu. Xup. Vale. Sartzen gara. Eta papasan. Vale, oza, zuzen ematen digu misio eta pista. Bueno, sako sorpresa ikustea zuri lau gaute. Bueno, dola esaten du, bueno, dola mozturtaltzen hasi zela, bueno, moi hauetan. Eta bar, bueno, en fin. Zela kapasitatea bera beharra edo, bete beharra edo, ez? Kala, eta gero gainera kala hori, bera badesteko pertsonaleki badestu aldu ezakela erritik kanpo. Eta, inoiz atzera lehenago ikusi zuela Despondent, ez dakiz zer den, bueno, jantzi zuela Krona eta bar. Mira, me que mono soy. Mira. Buzan, vale, o sea, eskertzen digun zera, pon, los esfuerzos, eta pa. Eta guen, sultan zuen haien gratitude deko gula, eta uste gai. Niri eman misioa, ja, eta utzi bakietan. Exalted vessel of Northal, guardian of Thanalan, 17th ascendant to the
Su Real Majestad etorri dela gurekin. Gukana. Long live Nanamo! Glory to the Sultana! Forever may she reign! Madre mía. They regaled me with tales of a champion amongst champions, one whose tireless service to the crown merited the highest honor we might bestow. Basikoki, bueno, zerbitzuengatik edo koroari emango lalai su super honor edo highest honor. Gracias. Never did it occur to me that it might be you. Bring it forth! Never did it occur. Oso ondo lertzen zer esaten nahi duen. Ahí go. Ven aquí. Ven, puta. Zer eman digu? Betokening our gratitude and esteem, I, Nanamo Ulnamo, Sultana of Ul'dah, confer upon you this gift. Bueno, gozatxo bat eman digula, bai, enteratu naiz. Raubon, Your Grace. Sí, su gracia. see to it that our champion is my personal guest at the banquet. ¡Wow! O sea, ¿es un invitado especial de la reina? As you command, Your Grace. ¡Hostia! ¡Wow! No. Es kontu honek gurekin nahi duena da. What they say is true. Ul'dah owes you a great debt. Joder. Es algo tipo. Es aquí en cueros. I am Y con cola. Raubon al-Din. With the consent of her grace, I oversee the affairs of the Sultanate. Bueno, egiten duela sultanaren nahiak. Brave Basikoki. souls are few and far between in these times. I count my blessings when I find one. Brave Souls. O sea, bueno, las almas caritativas esaten denen ben bezala gaztereaz gutxi direla eta bar. Eta gehiago garai honetan, bai, egia da, garai hauetan be, gure garaietan be gutxi dira. Eta blessing, blessing, herido, edo raro. Me count my blessing, o sea, como que me llenan heridas ahí kontzen duenean bat, edo. Grace invites you to join her at the coming banquet. I trust I will see you there. O sea, gaudela, banketa atera gonbidatutak, sin más. Claro. An honor, indeed. Come, hero. Until then, Vale. for the sake of her grace and the glory of the Sultanate, may you Joder, walk in the escudo light of her por dio crystal. burua, tío. ¿Está? La luz del cristal. Honek nahi duena da. Zaita ateratzen, mira. Ulatzen duzu ezta. Loma invicta. Ya un cueros ahí. La reina he restaucado nirekin ahí a quitarme todo. Vale. Ultra Blade and you have had. Ah, vale. O sea, gurea dela eta inorena gehiago. Vale. Vale. Dira armak. Ez armak ikusten dira eta hor ikusten dira hemen. Armor etxesto honetan. Mandigute. Anillu bat. Epa, inventarioa ez egatu naiz. Charakter. Ni bat oraindik ezin duguna jarri, amosgarren nivelera arte, urrango nivelera arte, eta gero mandigute, zeo ez. Vale. Hame digusten zu ekipamentua eta bar, osea. Nioa, gero erreparatu aldira eta horrelako gauza, baina bueno. A ver. Sordu dekogu. Amabiak, bale, ba igual hemen ikusten joango gara, Txoin, zumutxu bat. Hala, hau. Pero tamar buskera du, bale. Behar bada, arazoa da txartel grafikoaren nahi apizkaten nagusi dagoela. Bale, hemen ikutsiko dugu. 10 frame jauzi dira, baina bueno. Ba, bueno, ba, esterik gabe, esperote zuen guztok izatea gorko zuzena, igual, momentutxo baten. Iragarki bat sartuko zuten plan txapazo. Bueno, espero zuen guztok izatea gorko zuzenekoa, barkatu egun denera zagatik, ez dut oso duratzen. Uste dut dela, ematen du dela, zera, txartel grafikoaren temperaturaren arazoa, behar bada txartel grafikoa nahiko nagusi dabil, bale? Orduan, set game, ok. Orduan, ba, igual hori egiten dio pizka txartu funtzionatzea, baina, bueno. Badakizu nahiz, ja, ba, nabil hor
txartel grafiko bat ikusita daukat, 750 Asus GeForce 750 deko lau BGA engantzea daukala, eta holdan ez dut erosi behar adaptadore bat, bestela adaptadore 20 euro dira, grazia, bueno, hemen gutxira, zurazki. Orain kurtsi bat nabile egiten, eta behar bada hemendik hilabete batzuetara ordenagailu potenteago bat egin dezaket, pantalla hau, bigarren pantalla bat bezala utzi, eta pantalla egokiago bata erosi. Holandare, bueno, adaptadea beharko dut, baina, bueno. Bari, besterik gabe, egu izan da Final Fantasy XIV onlineko zuzena, pizka bat erakusten. Ez dakit beste bat egingo dugun, aurrerago da atxerago. Ikusiko dut, 12 egun geratzen zaizkit, 12 egun dira aste bete eta beste 5 egun, bostera arte, datorren bi aste barruko ostegunera arte geratzen zait, oraindik, ez dakit datorren asten inguruan zunen beste zuzeneko bat edo ez, zuek komentatu eta nik hautatuko dut. Eta bueno, ikusiko gara gero Gamerauntxiko Twitchetik huerdiko 3:00, bueratuko dut momentu baten, ia Twitterren zer esan duzuen erantzuteko. Ez dut uste, baina bada espada. Eta ez dakit gero 4 inguruan edo egingo dugun anime versus mangako zuzenekoa. Oraindik eusko mangakoek eratzen dute posible dekotela, baina ez dute zer gehiago esan. Eskerrik asko propagandagatik Gamerauntxia, asko eskertzen dizuet. Ja amaitzen dago, baina bueno, eskerrik asko. Bai, egia da Xabier Calvo, horregatik deitzen zitzaien arkadeak. Eta bueno, besterik gabe, gozatu baduzue, bak ez izan behar duzuen, eta hurrengo arte lagunok. Agur!